Bueno, egunon guztioi, Irene Leal naiz hematologiako adjuntua, eta aurkezpen honen bitartez, gaur eguneko hematologia erakustea gustatuko litzaidake. Hematologiaren garapena azken urteetan oso garrantzitsua izan da, bai gaixotasunen diagnostikoan, nola euren tratamenduetan. Gaur egun egiten dugun diagnostikoa oso zehatza da, eta hainbat baliabide ditugu gure esku. Izan ere, diagnostiko integratu batean lan egiten dugu. Hau da, teknika ezberdinekin lortutako emaitzak kombinatzen ditugu gaixotasunen diagnostikora heltzeko. Gainera gaixotasunak larritasunaren arabera sailkatu ditzakegu eta horri esker medizina pertsonalizatua eta tratamendu individualizatuak ezarri ahal ditugu. Ideia orokor bat izateko, erakutsiko dizuet gaur egun daukagun diagnostiko prozesua. Azken urteetan bizi izan den aurrerapen teknologikoari eta medikuari esker. Eta gero guzti hau, kasu kliniko pare baten ereduarekin ikusiko dugu. Orain dela hamarkada batzuk, gaixotasun hematologikoen diagnostikoa mikroskopioan oinarrituta zegoen. Eta gaur egun mikroskopioa oinarrizko tresna izaten jarraitzen du, baina ezinbesteko beste teknika batzuk ere ditugu. Mikroskopioan zelulen morfologia edo itxura ikusten dugu, eta bertan ikusten dugunaren arabera erabakitzen dugu froga osagarriak behar diren ala ez. Zeintzuk izan daitezke froga osagarri horiek? Alde batetik, min zelularrean dauden antigenoak edo immunofenotipoa aztertu dezakegu fluxuzko zitometriari esker. Eta beste alde batetik, nukleo zelularra aztertzeko gaitasuna ere daukagu biologia molekularra eta zitogenetikari esker. Kasu batzuetan, froga guztiak egin behar izango ditugu diagnostiko bat egiteko, eta beste batzuetan bakarrik bat edo bi. Hori ere individualizatzen goaz, diagnostikoa egiten dugun heinean. Fluxuzko zitometriaren oinarria ulertzeko, sistema hematopoietikoa zelula intzindari batean dauka jatorria, eta zelula horretatik gainontzeko zelula guztiak sortzen dira. Zelula mota bakoitzak fenotipo ezaugarri batzuk aurkeztuko ditu, eta ezaugarri hauek aldatzen joango dira zelula garatzen den heinean. Beraz, gu zelula bat aztertzen badugu, jakin izango dugu zein zelula mota den eta bere garapen mailan kokatzen. Eta garrantzitsuena edo funtsezkoena zelula patologikoak detektatu ahal izango ditugu. Laborategira heltzen den lagina antigorputz monoklonalekin nahazten dugu eta gero zitometrotik pasatzen da. Zelulak banan-banan igarotzen doaz eta laser argi izpi batek eragingo die. Horren ondorioz, beharrezkoa dugun informazioa lortuko dugu. Espersatzen diren antigenoak, zelulen tamaina eta zelulen konplexutasuna edo granulazioa. Guzti honekin, zelula patologikoak identifikatu ahal izango ditugu. Fluxuzko zitometria oso ikerketa azkarra da, ordu gutxitan izan ahal ditugu emaitzak. Eta gainera, zelula kopuru handia aztertu dezakegu ikerketa bakoitzean. Normalean, 100.000 edo 200.000 zelula baino gehiago aztertzen ditugu. Gure laborategian ere, FISA edo zitogenetika molekularra egiten dugu. Kasu honetan, aztertu nahi dugun DNA zatiaren arabera, fluorokromo batekin markatutako sonda erabiltzen dugu. Sonda hau DNA zatira elkartuko da eta fluorokromo bat daramanez, FISaren mikroskopioan argi moduan ikusiko dugu. Eta honi esker, reordenamenduak, translokazioak, galerak ikusi ahal izango ditugu. Kasu batzuetan alterazio hauek ezinbestekoak dira gaixotasun baten diagnostikoa egiteko, eta beste batzuetan arrisku edo pronostiko informazioa emango dizkigute. Prozesu guzti honen azken helburuak diagnostikorik zehatzena egitea da, arrisku edo pronostiko mailak finkatzea eta tratamendu espezifikoa eta pertsonalizatua ezartzea. Goaz lehenengo kasu klinikoarekin. 58 urteko emakume bat da, Saharan jaioa, aurrekari pertsonal garrantzitsurik gabe, eta larrialdietako zerbitzura datorrena ondoeza, astenia eta zorabioarekin. Miaketa fisikoan parea handitua nabaritzen zaio. Lehendabizi odola analizia egiten da, eta biokimikan LDH areagotua ikusten da. Hemograman, anemia txikia, plaketa zifra normalarekin, eta leukositosi nabarmenarekin, 621.000 leukosito. Gure laborategian lehenengo pausua, zelula horiek mikroskopioan ikustea da, diagnostikoa bideratu ahal izateko. Eta, hau da, lehenengo begirada batean ikusi genuena, leukosito pilo bat kanpu bakoitzeko. Hurbilago ikusten baditugu zelula hauek, serie mieloidea nabarmentzen dela ikusten dugu. Eta gainera, garapen maila guztietan, helduenetatik, neutrofiloa,
arkuak, metamielositoak, mielositoak, promielositoak eta blastora arte, baina blastoak 1% baino gutxiagoa izanik. Gainera, eosinofiloak eta basofiloak ikusten genituen eta eritroblastoak ere. Beraz, mielemia edo esker desbideratzea ikusi genuen basofilia eta eosinofiliarekin. Eta guzti hau kasu klinikoarekin elkartuz, leusemia mieloide kronikoaren susmoa izan genuen. Leusemia mieloide kronikoa neoplasia mieloproliferatibo kroniko bat da. Tratamendurik gabe, urte batzuetako fase kroniko bat daukana eta krisi blastiko batean amaitzen dena. Zelula aintzindari klonal batean dauka jatorria eta batez ere serie mieloidearen ugaritzea eragingo du, leukositosi nabarmenarekin. Vitamina B12, LDH eta aurikoaren igoera eragingo du hiperproliferazioa dela eta. Gaur egun, ia gaixo gehienak fase kronikoan detektatzen ditugu, eta 60%ak asintomatikoak egongo dira diagnostikoaren unean. Gainontzekoak, sintoma konstituzionalak, anemiak eragindakoak edo bare handitzak eragindakoak izango dituzte. Leusemia mieloide kronikoa oso gaixotasun garrantzitsua izan da hematologiaren historia. Alterazio genetiko arduraduna ezagutu den lehenengo neoplasia izan delako. Alterazio genetiko hau kromosoma Filadelfia izan da. Bederatzi eta 22 arteko translokazio bat. BCR-ABL gena sortzen duena eta tirosinkinasa aktibitatea daukana. Honek, zelulen kontrolgabeko produkzioa eragingo du. Baina leusemia mieloide kronikoa oso garrantzitsua izan da ere hematologiaren historian, orain dela 20 urte, tratamendu iraultzaile bat sortu zelako, ITK edo tirosinkinasaren inhibitzaileak. Tirosinkinasaren inhibitzaileak BCR-ABL gena inhibitzen du eta zelula leusemikoen apoptosia eragingo du. Begiratu zelako aldaketa ITK-ari esker. ITK-aren aurretik oso pronostiko txarran zuten gaixo hauek, ia guztiak hiltzen ziren fase blastikora heltzean, eta ITK-aren ondorioz gaixotasun kroniko batean bihurtu da, biztanleria orokorraren biziraupenarekin. Guk leusemia mieloide kronikoaren susmoa izan da, fisa egitea erabaki genuen. BCR-ABL gena estertzeko sonda erabiliz. Zelula normal batean, 2 argi berde eta 2 argi gorri ikusiko genituen, 2 kromosoma 9 eta 2 kromosoma 22 egon behar direlako. Baina, hau da ikusten genuen patroia. Bakarrik argi gorri bat eta argi berde bat eta 2 fusiozko seinale. Hau da, kromosoma 22 eta 9 translokatuta zeuden. Zelulen 86. Beraz, honekin leusemia mieloide kronikoaren susmoa baieztatu genuen. Kasu kliniko honen ondorio moduan, aipatu nahi nuke hematologiaren bilakaerari esker, 24 orduko diagnostikoa egin ahal izan genuela, morfologia eta fisa erabiliz. Gainera, gaixoari tratamendu pertsonalizatu bat ezarri ahal izan genion, tirosinkinasaren inhibitzailea. Tratamendu hau ahozkoa da eta oso erosoa da gaixoarentzako. Eta gainera gaixotasun hilkorra, gaixotasun kroniko batean bihurtu du. Tratamenduaren erantzuna monitorizatu dezakegu biologia molekularrari esker, eta azken urteetan, kasu batzuetan, tratamendua diskontinuatu edo tendu daiteke. Beraz, ia sendaketaz hitz egiten hasi gara. Bigarren kasu klinikoa ikusiko dugu. Kasu honetan, 52 urteko emakume bat da, aurrekari pertsonalen artean errinitis alergikoa, asma eta fibromialgia daukan. Eta larrialdietako zerbitzura datorrena, sabeleko minarekin. Lehen bezala, odol analisi bat egiten da, eta honetan, azido uriko altua, gibel profilaren alterazioa eta LDH oso altua ikusten genuen. Hemograman, etxekoan anemiarik, baina trombositopenia larria eta leukositosi apur bat aurkezten zuen. Lehen bezala, lehenengo pausua laborategian, zelula hauek mikroskopioan ikustea da. Itxurarekin diagnostikoa bideratu ahal izateko. Eta hauek dira ikusten genituen zelulak. Blasto itxurako zelulak dira, zitoplasma basofiloarekin eta bakuelekin, eta nukleoan hainbat nukleolo ikusten genituen. Bakarrik morfologia hau ikusita, diagnostikoaren susmoa izan genuen. Dena den, froga gehiago egin genituen. Zitometria egin genuen, eta honetan, linfosito B helduen patologia zela ikusi genuen, linfosito B klonalak zeudelako. Eta aurkezten zuten immunofenotipoa gure susmoa baieztatzen zuen. Burkitt linfomaren susmoa. Burkitt linfoma, linfosito B helduaren linfoma bat da. Masa handiak eta ehunez
esganglionarren afektazioa eragiten duena. Hezur-muinaren infiltrazioa dagoenean, burkit leuzemiaz hitz egiten dugu. Oso linfoma agresiboa da, proliferazio tasa altua daukalako eta oso azkar hasten delako. 3 egoera kliniko desberdinetan ikus daiteke, endemikoa, hau Afrikan ikusten da, Epstein-Barr birusarekin eta malariarekin erlazionaturikoa, esporadikoa, hau da ohikoena gure ingurunean, eta immunoeskasiarekin erlazionatutako burkita. Batez ere, giza immunoeskasiaren birusarekin erlazionaturikoa. Odol analizia, uratu eta LDH altuak ikusiko ditugu proliferazio tumorala dela eta hezur-muinaren afektazioa dagoenean, zitopeniak ikusiko ditugu hemograman. MYC reordenamendua berezkoa dute. Kromosoma 8 14arekin traslokatzen da. Eta hau, diagnostikoa baieztatzeko erabiltzen dugu. Eta tratamendua lisitumorala saiestea da eta kimioterapia intentsiboa esartzea. Guzti hau, ospitaleratua eman behar du. Eta, naiz eta linfoma oso agresiboa izan, erantzun tasa altuak ikusten ditugu. Kasu honetan, burkit susmoa izan da, FISA egitea erabaki genuen. MYC gena aztertzeko sonda erabiliz. MYC gena 8. kromosoman aurkitzen da, eta sonda honekin MYC genaren 2 zati desberdin markatzen dira. Zelula normal batean, MYC gena normal baldin badago, 2 fusio seinalek ikusiko ditugu. Kromosomaren 2 zatiak batera daudelako, apurtuta ez dagoelako. Baina, hauze da ikusten genuen patroia. Bakarrik fusio seinale bat eta argi gorri eta berde bat. Horrek zer esan nahi du, MYC genaren apurketa adierazten du. Reordenatuta dagoelako. Beraz, MYC reordenamenduarekin burkit linfomaren susmoa baieztatu genuen. Eta, kasu kliniko honekin azpimarratu nahi nuen, lehen bezala hematologiaren bilakaerari esker lortu duguna. Kasu honetan ere, 24 orduko diagnostikoa egin ahal izan genuen, morfologia eta immunofenotipoa eta FISari esker. Eta kasu honetan, gaixotasun oso agresiboa izan da, oinarrizkoa da diagnostiko azkarra egitea eta tratamendu goiztiarra hastea kimioterapia intentsiboarekin. Eta gaixoa orain, erantzun osoan aurkitzen da. Eta amaitzeko moduan, gaur egoiliarren formazioaren urte-urrena ospatzen da gure ospitalean, eta hematologia asko garatu da 100 urte hauetan. Gure formazioa, hematologoen formazioa, aurrerapen hauei egokitzen joan da. Garapen honek, gaur egun egiten dugun lana egitea baimendu digu. Gero eta konplexuagoa, diagnostiko gero eta azkarragoak egiten eta gero eta zehatzagoak izanez. Diagnostikoaren evoluzioari esker, diana terapeutikoak aurkitzen joan dira, eta tratamenduaren individualizazioa lortzen ari gara. Horri esker, hainbat gaixotasunetan, immunoterapiaren garaian bizi gara, efektibitate handiagoarekin eta toxizitate gutxiagoarekin. Gainera, evoluzioan dagoen arloa da, etorkizun esperantzagarriarekin. Ziur nago, kimioterapiarik gabeko etorkizuna lortuko dugula, gaixotasunen biziraupena hobetuz.